Zorroztuak gure eskolara etorri ziren eta hitzaldi bat eskaini ziguten. Lehen zorroztuenak oso garrantzitsuak dira. Maniki bat ekarri zuten eta nola erreanimatu behar genuen azaldu ziguten. Hemen bagaude masajea ematen. Anbulantziak ekarri zuten obatilara igo ginen eta barrutik ikusi genuen. Barruan tramakulu pilo zeuden eta bakoitza zertarako balio zuen azaldu ziguten. Emate erabinetzen eta sirena jotzen animatu egin zen. Hemendik Iberikakoei bisita eskertu nahi diegu dala primeran kontatzeagatik eta oso ondo pasatu genuela.